Hogeita masazpi eta hogeita mabi urte, urren ez urren, dira, Espainiar gobernuaren soldatapeko mertzenarioek, estatu terrorismoak, Santi Brouard eta Josu Muguruza erail zituela. Erail zituzten, herri honekiko eta herri honen herri eta langile sektoreekiko beren konpromisoagatik. Bada, hogeita masazpi eta hogeita mabi urte geroago, dei egiten diogu, herri honetako gizon emakume konprometituei, datorren larun batean, Bilboko kaleak jendez lepo bete ditzaten. Eta bete ditzaten, hiru ideia, hiru mezu mahai gaineratzeko. Lehen, ideia. Santi eta Josu hil zituzten, bai. Baina beren ametsak eta beren borrokak inoiz baino biziago eta indartsuago daude. Bigarren ideia. Orduan bezalaxe, orain ere, herri gisa ditugun erronkek konpromisoa eta borroka eskatzen dute. Hasi larrialdi klimatikotik eta gure burujabetza nazionalaren berreskurapeneraino. Hasi zaintza krisitik eta bake oso, justu eta iraunkor baten eraikuntzaraino, erronka horiek guztiek konpromisoa eta borroka eskatzen dute. Eta hirugarren eta azken ideia, milaka eta milaka gara, herri honetan, herri honekin eta bere etorkizunarekin konprometitutako gizon emakumeak. Euskal Herri independente, sozialista, feminista eta euskaldun batekin konprometitutako gizon emakumeak. Eta horrela erakutsiko dugu beste behin ere.